Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera eta, egunon guztioi Gasteizen atzo elkartu ziren falangistei izan ezik. Falange Espainola talde ultraeskuindarrak ekitaldia antolatu zuen atzo hispanitatearen egunaren harira. Polizia oldartu egintzen ekitaldiaren aurka agertu ziren antifasistekin eta foam balak erabili zituen. 19 atxilotu eta hainbat lagun zauritu zituzten. Eta alkateak esan du, hau muturreko diskurtsoek sortzen dutenaren beste erakusgarri bat dela, gorrotoa eta indarkeria. Jarrera horiek ez dute tokirik gure hirian, baina ez pentsa falangistez ari denik, Hau da, hau. Agian memoria historiko ikastaro bat egin beharko diegu bai alkate andereari eta baita atzoan jardun ziren ertzainei ere. Hasiko gara errepasoarekin. 1925 urriaren 13an, hau da duela 100 urte zehazki, euskarazko eskola liburuak debekatu zituen Primo de Rivera diktadoreak. Baita gaztelania ez ziren beste hizkuntza guztietakoak ere. Lehen hezkuntzako ikuskatzaileek egindako bisitetan euskarazko edo aberriaren batasunaren aurkako joerak zituzten liburuak aurkitzen bazituzten, hauek erretiratzeko agindua izango zuten. Irakaslei halakorik harrapatuz gero, espedientea zabaldu, soldata erdiak kendu eta lanetik botako zituztela mehatxu egin zieten. Euskarak bizi zuen berpizkundea eta hizkuntza atzeraldi indartsuan sartu zen aro honetan. Beraz, egin diezaiogun omenaldia euskal literaturari. Liburu hartu eskutan, zenbat jendek egin dion paper leunari lastan, baina tripatik gertuago urdailak ta neuko hotzak kafia nahiago. Basi gaitezen omenaldiekin gaurko egunez jaio zen Madalena Jauregi Berri, 1984ko urriaren 13an. Euskal idazle eta euskaltzale izan zen. 1934ean Jan Nebarekin Pierre Lafitek sortutako Euskal Herrizaleen mugimenduan sartu zen eta horren aintzina jabetekarian idazten hasi zen. Zuberoan euskara irakasle izan zen, bereziki Altzai eta Lexantzin. Gainera, iparraldeko eskoletan euskara irakasteko metodo bat prestatu zuen, Paueko hezkuntza ordezkaritzak onartua. Euskaraz etz egiten irakaslek ere metodo horretaz baliatu zitezken. Azken urteetan Euskal Herrian hainbeste arlotan emakume aitzindaria izan zelako zegokion aitorpen publikoa egiten hasi zaizkio. Adibidez, Donostiako Loiola auzoan Madalena Jauregi Berri pasealekuak kalea topa dezakegu. Txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren erantzunetan. Angela Davis hitzetan, Maialen Lujan Bioren azken puntuetan, Maurizia zenaren. Beste idazle bat aipatuko dizuete, Iratzeder jatorrizko izan deiturez Jan-Mari Iartza, 2008ko urriaren 13an zendu zen euskal idazlea eta abadea izan zen, 1972tik aurrera euskaltzain osoa eta euskaltzain emeritua 2006tik. Erlijio eta antzerkilanak ere egin zituen arren, Iratzederren literatur ekarpen nagusia poesiari dagokio. Izan ere, gazterik idazten hasi zenetik, ia zartzarora arte idatzi zuen etengabe. Hauxe, bere hitzen zatitxo oso txiki bat. Gernika, ikusten zaitut hilen herria iduri. Etxe aurtikitz baizik etzare igeri. Udaberria irriz dago munduari. Harri beltzetan lore gutxi zait ageri. Gernika.
Franciscoara luzea, eskato ere bat, Gernikan. Aipatzeko moduko beste bat, Xabier Quintana Urtiaga euskalaria, euskal idazle itzultzailea eta euskaltzainaren urtebetetze eguna ere badelako gaur, ekarpen ugari egindakoa da Quintana. 1981 2006an erretiratu zen arte, EHUko euskararen kabineteko burua izan zen. EHUko titulazioetan euskararen erabilera bideratzea eta administrazioko itzulpenak egitea ziren kabinetearen zereginak. 1970an Gabriel Arestirekin batera batasunerako oinarrizko hitzak biltzen zituen batasunaren kutxa argitaratu zuen. Oso ezagunak eta erebilak izan ziren hurrengo urteetan atera zituzten hiztegiak ere, berak bakarrik batzuetan edo elkarlanen. Bederatzion eta 76an euskaltzain urgazle izendatu zuten eta 93ko urriaren 29an euskaltzain oso. 1984an egindako sarrera hitzaldian Bilboko euskararen bizitzan izan duen eragina azaldu zuen. Horrez gain, euskaltzaindiako idazkaria da 2002ko otsailaren 22tik. Hainbat idazleren lanak itzuli ditu. Franz Kafka, Karl Marx, Friedrich Engels, Miguel Unamuno, Joanes Uarte Donibanekoa, Albert Camus, Daniel Defoe, Vladimir Lenin. Eta haur eta gazte literaturan ere aritutakoa da. Kixmi eta Euskal Gentillak, Martin Txilibitu eiztari beltza edo Lamia eta Artzaina besteak beste. La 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 la. Zeteak ezin dira loratu, euriak hazi guztiak eramaten baititu Tira, baina literatura alde batera utzita bitxikeria bat aipatu nahiko nuke. Gaurko eguna berezia izan daiteke, batzuetan ez delako existitzen. 1582ko urrian, egutegi Gregoriarra indarrean sartu zenez, egun hau etzen existitu Italia, Polonia, Espainia eta Portugalen. Garai hartan, kalkuloetan akats batzen ondorioz, 130 urtean behin egun bat inguru atzeratzen zen egutegia. 16. mendera iristean, 10 bat eguneko desfasea zegoen lurraren datan eta urtaroen eta erlijio jaien artean. Orduan, 1572an aukeratua izan zen urtean, Gregorio XIII aita santuak arazoa konpontza erabaki zuen. Beraz, 1582an urriaren 5etik 14ko tarte hori etzen existitu.
Tira entzuleok, baina 2025ko urriaren 13 gaurko eguna bai existitzen da eta interesgarria izango da. Desazkunde turistikoaren aldeko topaketak izango ditugu izpide bizilagunekin elkarteko Amaia Ulat eta Eiar Egainarekin. Lander Kornago sukaldaria ere badator gastronomika jardunaldien inguruan arituko da gurekin. Puri antarte ere egingo dugu, telesail eta pelikula gomendatzeko. Eta berriro pegi zoriondu behar dugu. Urriak 13 trajez jantzearen munduko eguna da, eta naiz eta guk ez dugun inoiz trajean jantzten. Bueno, eta Eneko Itur bere gurera hurbilduko da. Oraindik ez digu aitortu ze gairekin, baina jarriko digu dantzan hemen urrengo minutuetan ere. Entzuleok urriak 13 ditu gaur, eta astelena da, ongietorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Orbegozo, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezei Zarandia, egunon? Egunon. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1045 garrena du, urriak 13, goizak 10 eta 17, eta gu 3 gara urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, naiz eta Maionen inguruan dagoeneko 5 elkartu garen. Segituan aurkeztuko dizkizuegu eta akaso maite duta ere kontatu barko digute. Beraz, adi jarrai ezatela saioa eta ulertuko dute zertazariaren. Nire maite duta izan zitekeen, astelen goiz batean, goiz xamar jeiki eta etxean gauzak egiten zabiltzala disko bate entzutea. Iker Laurobaren 5. solairutik diskoarekin gertatu zaidan bezala. Diskontatik orduko ezagunok kantuenekin abiatuko dugu gaurkoa eta bide batez uste dut aitzaki ere marko digula diskonek Iker Lauroba gure elkarrezketa akustiko batera gonbidatzeko. Aspaldi ez du hemendik izan Iker. Eta tira, pakea eman diogu behar izan duenean, baino berak erabaki du pakea bagustea eta gure bagatoz bera pixka bat aztoratzera. Ezagutzen ginen gu oraingo ez ezagunok. Hementxe gure txata ere badabil martxan egunon, vale, oso no, egunon denoi, guapiz, nire maite duta da, ze ederra, asteburua, bueno, behon dizula, asteburua ederra izan balima da. Egunon gaztiak, ara Julen, eta June, Julen da June da biltza pixkate
Ja, gurean dislexia puntua sortzen dute, batzutan Julen orkesterakoan nik inoiz nahastu ditut. Alde ederra dago, batetik bestera, nahasteko ere. Bai, Julen. Zinez aparte, fisikoki ere esan Esantzak Julen lau aldizola segidan azkar. Ez. June esaten bukatzen duzu. Bai, Julen, pixkator nahastu bai. Bueno, June biare etorriko da, eta Julen gaur etorri da, indioker, txanda aldatu dute, izu. La Guardia zeharkatzea kalez kale bisita gidatua tardoa, baten bat ibili da, orduan, masaiak gurrituta edo. Ajearekin galdetzen dute hemendik pentsatzen dut, gorkari galdetzen diotela, guk ajerik ez daukagu, Zautzea, Malagako kuadria leantea, zen mutil guapok, dio Gorkak. Zorionak peli, Inigo eta Julen 15 puntuazioa dantzan. Goiuri indargabe etorri da gor. Bai, egia da. Zut ondo deskantxetu bat. Puntuazioaren eskala nola dago? Lehen 10 arte zen, orain zara 50 horrela edo? Bai, oso freestyle bihurtu dau. Vale. Eharra, dantza primerakua, azken aldin eharke izate, hau pazuek. Zorionak 1000 eta piko saiota gero lortu dezue Goiuri gogua jartzea eta Julenek dantza ondi egitea. Hemen iritzi kontra jarri daude. Ez dago, epaimaiak, edozein jaialditan bezala, zinemaldian ere horrelako iritzi kontra jarri, eta ez tabaidak izango ziren epaimaian, gurean ere badira, batzuk diote Goiuri gogori gabe, beste batzuk txukun, eta Julen azkeneko zikasi ekela behingoz dantziten. Ez, hori ez da egia, kasi ez dugu egin. Kontua da, bazuei begira, eta imitatuz, zerbait lortzen dugula. Disimulatzeko trebetasuna garatu duzu. Vale, ondo da. Trebetasuna. Maite duten tarteari egingo diogu leku, eta Julen zuk kontatuko diguzu lehenengoa. Nik maite dut horrela asteburuari zuku atera izanaren sentsazioarekin emaitzen duzunean, ez? Gauza desente egiteko aukera izan dut asteburu honetan, egia da guraldiak ere lagundu duela horretarako, eta larun bateko eguna, azpimarratuko nuke, kuadrilako batek egiten du basusarriko ikastolan lan, eta goizean, joan ginen bertara, abiatu ginen, iritsi nahi baino berandu iritsi ginen, autopistan hor kamio batek su hartuta ia ordubetek geldirik egon behar izan genuelako, baina bazegoen, arrangoitzen, basusarriko ikastola antolatutako jai moduko bat, eta bertara joan ginen, guarteetan pasa genuen, zerbait jan, batekin egon, bestearekin egon, musika pixkat entzun, kuskustu txarangakoak ere antze biltzan. Eta arratsaldean, Arrangoitzetik Baionarako bidea egin genuen, han ere bazelako festa eguna, aldarrikapen eguna edo, alda etxebizitza elkarteak edo antolatutako auzolan eguna, eta han arratsalde partean kontzertuak ere baziren, zea maiz ikusteko aukera izan genuen, gero ondoren Tapia Teleturiaren kontzertua zegoen, akaso berandutu egin zitzaigun apur bat, urrengo egunean igandean goiz jekibarra genuen lan kontu batzuetarako, eta zea maizen kontzertu ikusi genuen, baina hori Baionan giro ederra zegoen, jende asko zegoen, ezagun desente ikusteko aukera ere izan nuen, eta hori maite dute, asteburuari zuku atera izanaren sentsazioarekin iristea igande gaura. Goizeko 10:24 Goiuri zure maite dut azin da? Maite dut ez bat daukat nik gaur goizan esnatuta irakurri duan lehenengo albisteak ezin egona sortu didalako eta hausnarketarako interesgarria dela iruditu zaidalako. Valentzian, bertan hiriburuan topatu dute gizonezko bat hilda bere etxean eta uste dute 15 urte pasa dituela etxean hilda. Eta antxe egon dela iotza 15 edo 20 urtez ez dakite ziur. Kontua da, gizona bakarrik bizi zela, zituela seme bat eta alaba bat, baina beste nonbait bizi direnak, eta bizilagunek diote beraiek pentsatzen zutela, duela 15 bat urte edo, erresidentzia batera bidali zutela gizona, edo erresidentzia batean sartu zela, eta beraiek ez zutela ezer somatu, horreixe pentsatzen zutela, eta hortan geratu zela, ez? Kontua da orain itute batzuk eduki dituzela eraikinean eta arazo tekniko batengatik edo han joan dira suhiltzaileak eta antxe topatu dute gizonaren hilotza 15 urtez antxe inork faltan botagabe pasa ditu gizon horrek eta albiste irakurtzen ezin egona noski, eriotza bat eta zari garelako, bakardadea zari garelako, eta lehenengo hausnarketa izan da nere buruari egin diot ez epaitzeko, ze hasiera batean
joera izan daiteke pentsatzeko eta azte gaiztoak ez, seme eta alaba hura ez zutela aita faltan bota, 15 urte hauetan, ez direla bisitan joan, baina bueno, agian aitarekin ez zuten harremanik, agian aitak zerbait gaizki egin du bizitzan eta ez dauka harreman honik seme alabeekin, orduan egin dut ariketa bat ez epaitzeko ez hildakoa beraz, ez dakit, ez familia, ez dakidalako, eta ez da bizilagunak ere ez, baina hor geratu naiz bizilagunen kontuari bueltak ematen, ze azkenean, eraikin batean, hainbat hainbat jende bizi gara, eta pertsona hau bizi zen, jarraitu dute komunitateak, jarraitu dio kobratzen tasa, berak kontutik, pentsatzen dut dena domizilatuta edukiko zuela, eta argia ordaintzen jarraitu du, ura ordaintzen jarraitu du, esan bezala komunitateko tasa, baina inor ez da kezkatu eta inor ez da ohartu gizon hori, falta zela baina benetan ez dira kezkatu eta geratu naiz bueltak ematen eta pentsatuaz harremana, ze harreman daukagun gure bizilagunekin, ez? Eta nire buruari ere etxeko lanak zen, nire bizilagun guztiak ez ditut ezagutzen, eta uste dut, laizter gainera etxe zaldatuko naiz, eta esfortzu berezi bat egin behar dudala, horixe, joaten naizen etxe berri honetara, bizilagunekin harreman duinago bat eraikitzeko behintzat, egia da bakardadea sekulako arazoa dela, badakit duela urte batzuk Ingalaterran adibidez sortu zutela bakardadearen ministerioa, horrelako zerbait, arazo larria daukatelako gai horrekin, eta hiperkonektatuta bizi garen gizarte honetan horrelakoak gertatzen direla, eta uste dudala bizilagunak gehiago zaindu behar ditugula, edo elkar zaindu behar garela, eta horixe. Ea horrelako albistek irakasgai bezala balio duten. Y todavía sigo en pie. Nik ez dut maila gehiagi altxako, ze nire maite duta ere, ez da gizaba gertatzen zaidan. De la artillería, el fuego en la guardería. Nire maite duta badator, ez dut lortuko hau behar bezala egitea, beraz, oraintxe jarriko dizuet, entzutean nahi dudan audioa. No puedo hacer una canción de paz. Margoan ari gara entzuten, hain zuzen ere Nana Urgente para Palestina kantuan, eta nik Palestinara egin nahi dut maite dut honetan bidaia, hain zuzen ere entzunarazi nahi nizuen audioa bilatzen dudan bitartean. Kontatuko dizuet, gaur goizean, azken orduak ekarri digu ez, irudietan eta informazio etengabekoan, Donald Trumpen Tel Aviverako iritsiera hori, eta egia esan nahiko kafkianoa egin zaite dena, eta egiten ari zaiten, ez? Bake prozesu bat saldu digute, bake prozesu faltsu xamarra, eta Trumpak gehiagi dituna, eta batez ere garaile eta galtzailearen diskurso eta dikotomia horretan erabat murgiltzen gaituena, ez? Eta gogorarazten gaituena, Palestina badela herri zapaldu bat, eta zapaltzen jarraitzen dutela Israel, Estatu Batuak eta beste hainbat estatuk. Audio hau duela egun gutxitakoa da. Mentxe Saleal Jafaraui ari gara entzuten, kazetari gazatiarra da, azken orduetan Israelgo ejerzituak erailduena beste hainbat ehunka mila izan daitezke dagoeneko Gazako gatazkan azken 2 urte hauetan hil dituzten kazetariak. Bake hori ospatzen ari zen bideo honetan, entzuten ditugun irudi hauetan, hemen ambulantziak entzuten dira, baina ambulantzia eta suhiltzaile kamioi gutxi hauek ospakizun sirenekin ari ziren. Eta hain justu Saleal Jafaraui eskerrak ematen ari zen mundu osoan Gaza nolabait lehen planora, informazioaren espazio horretara, eta nolabait kritika kolektibo horretan mantendu duten guztiei, babesa adirazi dietenei, Israel genozida bat dela, nolabait egunero mai gainean jarri dutenei, jarri dugunei, hortik ordu gutxitara Israelek hil egin du kazetari hau. Beste hainbat kazetarik duen balio berbera dauka, Saleke al Jafarauik bakarrik, gertatzen dela, ez, Donald Trump Tel Avivera iritsi eta bake prozesu ustezko bat saltzen ari zaizkigun bitarte horretan guztietan kolonoek jarraitu dituzte jipoitzen, nekazari palestinarrak jarraitu dute euren lurra lapurtzen, eta horrexegatik uste dute inoiz baino gehiago erresistentzia horretan jarraitu behar dugula, boikotek inoiz baino behar gehiago dutela.
izan langileek kafen eskatzen diotenean euren buruzagiei ezin dela tren ilegal bat eraiki genozidioaren lurretan, edota izan musikari batek exigitzen duenean Spotifytik atera ere egin behar dugula. Bakoitzak beren horrien egin beharko du, baina uste dut zerbait garbi izan behar badugu buruan dela Palestinarekiko presio mediatiko eta presio sozial hori egiten jarraitu behar dugula, akaso inoiz baino gehiago ez dizaguten bakearen trampa honetan genozidioarekin jarraitu eta gainera gu isilik uzten. Horrexegatik, hause nire gaurko maite duta, eta, hemendik Al-Jafaraui aipatzen dudan bezala, Palestinan hil diren milaka pertsonez gain, Palestinan informatzen aritu eta akatu dituzten ehunka edo milaka kazetariei, oroitzapen mezu hau ere egin nahi nien. Son de arena y las carreteras esperan por ti. Eta entzuloi zerbait leunagoa edo gozoa kontatze aldera, oraintxe iritsi da postaria Elkar argitaletxearen sobre batekin, eta hementxe daukaguna zer eta Petxi eta etxeko uztaren 25 urte zuzenean diskoa. Hemen esango nuke Petxi bera, Joseba Irazoki gitarran, Inigo Telletxea baxuan, Igor Telletxearen anaia baterian, Ruben Caballero gitarretan, Estitxu Pinatxo eta Jokin Pinatxo koroetan, Janos Lester, opari derrakarri dute. Bai, eta zuzeneko aurkezpenak abenduaren 10 Gasteizko kampusan, urtarriak 16 Hernaniko kulturetxean. Hala, toma, 2 ordu. Entzuleo goizeko 10 eta 33 minutu gure urrengo bi gonbidatuei maite duta libratu egingo dieguz. Minutak aurrera doaz eta benetan desazkunde turistikoaren aldeko topaketa hoien inguruan hitz egin nahi dugu beraiekin. Urrengo minutuetan goizeko 10 eta 33 naiz irratian, Bigarren Kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren Kafea. Emanaldia hasi da, non dago nire aulkia, heldu eskutiko gorrutziera maten, sartuko da eguzkia, zure gelako Euskal Herria bera bezain anitzak dira gure herrian topa ditzakegun turistifikazio ereduak. Ingurune bakoitzak bere realitatea bizi du, baina nahiko orokortuta dagoen ustea da gaur egungo turistifikazioa ez dela jasangarria eta asko dira horren bueltako kezka duten elkarte eta norbanakoak. Kontua eskuetatik joan denaren sentsazio ere edatuta dago eta horren aurrean desazkunde turistikoaren aldeko topaketak egingo dira urriaren 24an eta 25ean Donostian. Errealitate ezberdin horietako esperientziak partekatu eta turistifikazioaren eraginez larriagotu diren beste hainbat arazo jarduera ezberdinen bidez landuko dira. Jardunaldi hauen sustatzaileen artean dago bizilagunekin elkartea eta bertako Amaia Ulat eta Eia Arregaina etorri dira Bigarren Kafera. Egunon eta ongi etorri. Kaixo, egunon. Egunon. Zer modu zarete? Ondo, ondo. Ja jardunaldiekin prestaketa lanetan erabat murgilduta? Bai, buru belarri. Oraindik ere 10 bat egun geratzen dira, joango gara. Aletzen, pixkanaka gitarauak ze eskaintzen duen, zeren inguruan hitz egingo den. Sarreran aipatu dugu, Euskal Herri osora edatzen diren jardunaldi diren, mintzat Euskal Herri osotik jasotako esperientziak edo hartu nahi dituzuela kontuan, zuei kasu honetan, horten anfitrioi lanak egitea tokatuko zaizue, horrek eragiten du
ardura berezirik edo antolakuntzaren pixua eraman behar horrek eragiten du ardura berezirik? Bai, ardura ekartzen du azkenean Donostin egingo ditugu urriako 24 eta 25 eta azkenean bai. Lan nahikoa tokatzen da bai egitarau antolatzen, baita espazioak lortzen eta jendea gonbidatzen ere bertara etortzera. Euskal Herriko eredu ezberdinak edo esperientzia ezberdinak partekatuko dira bertan, pentsatzen dut turistifikazioaren gai honen inguruan ere gero eta gehiago izango direla, aipatu dugu kezka gero eta handiagoa dela, batzuk aspalditik ari zarete horren inguruan lanketa hori egiten, pentsatzen dut gero eta sare zabalago egongo dela, ez? Euskal Herri osoan zehar banatuta gero eta eragile gehiagoren berri izango duzura, elkar ezagutzen joango zaretela. Bai, poliki bagoaz elkarrekin ezagutzen horri izan ditzakegu, adibidez Urdaibai Guggenheim Nesto plataformakoak edo bestetik gurekin batera laguntzen daudenak antolatzen topaketak Bilboko Aldezarreko bihotzean auzo elkartea eta soz Aldezarra edo bestela Iruñatikan ere bai azeta komunitarioa. Azkenean bai ikusten ari da desberdintasun turistifikazioak era berean jotzen duela toki ezberdinetan bai etxe bizitzaren prezioaren igoerarekin, gune berden artifizializazioa izan daitekena bezala Urdaibaien egin nahi dutena, bai ere lan prekarioak hartzen duela langileei, masifikazioa agian da ezagunena edo ikusiena kaletik ibiltzen zeranean, eta adibidez Donostin hasi dira azken urteetan elitizazioa bultzatze elite batentzako hiria bihurtzeko. Askotan, Donostiaren bizilagunen elkartearekin, Asier Basurto izan dugu noizbait ere hemen, Donostiaren inguruan aritu izan dugu garaitz eta hizketan, gaur egun Donostiko egoera nola deskribatuko zenuteke? Ze egoeratan dago gaur egun Donostian? Urtez urte jarraitzen dugu rekorrak batitzen, ez? Azkenea izan da gaualdirik garestiena lortu izan dela, ez? 200 eta piko euro gaua, ez? Eta azkenean politika, administrazioa eta industria turistikoak ari dira bide hori elikatzen etengabe, ez? Turistak erakarri modu desberdinetan estrategia desberdinen bitartez, ez? Kale merkantilizazioa, espazioen erabilera anitzak bultzatuz, ez, makroeventoak, oraintxe zinemaldia pasa dugu, ez, eta ikusten dugu etengabeko inertzia hori mantentzen dutela. Hor, esan duzuna hasieran, ez, gaualdirik arestienaren kontua, askotan frivolizazio kontu bat ere badela dirudi, ez, egiten dugu, ez dakizen bat kostatzen da, Donostiakoa da gaurik arestiena, eta barre egiten dugu, baina hor, barre horren atzean, alfombra altxako bagenu, arazo potolo bat dago eta zabor asko dago horratzean. Bai, ora adibidez dagoena da, badaude estadistikak eta esaten dutena Bostizarreko hotel bateko langileak ezingo zuela bertan lo egin. Osea, hor ikusi dezakegu ere noraino eramaten duen prekarietatea, gero esaten digute hori Donosti dela hotel gaualdi garestiena, hoteletan eta pisu turistikoetan ere bere garaian iritikarirak egindako Airbnb-en bitartez ere media gauri garestionetarikoak ere ziren pisu turistikoetan, eta beraiek adibide moduan jartzen zuten Nueva York baino garestiagoa zela Donostin lo egitea. Hortxe dago datu hori, esanguratsua guztiz. Badaukazue sentsazioa, aipatu dugu hasieran, ez, turistifikazioaren inguruan gero eta kezka handiagoa dagoela, hasiera batean, urtea daramatzazu honetan lanean, hasiera batean akaso gaiari zeharka begiratzen zion jendea ere gaur nabaritzen duzue gaur arazoa erabat modu kontzientegoan bizi duela? Bai, atera zen EHUko ikerketa baten, ez, 10-tik 7, osea, Donostiarretatik 10-tik 7 ikusten dutela arazoa dagoela turistifikazioakin eta gehiagizkoa dela. Orduan alderretatik bai, kontzientzia hori handitzen ari da. Eta hor kontuan hartu behar da ere bai, administrazioa hasi dela partxea jartzen ikusten duelako jendeak kontzientzia bat duela, baina azkenan dira partxeak esan daiteken bezala hotelen irikierarako eta moratoria bat jarri zuten, baina partxea da, eman da daude lizitazioak ordan irikitzen jungo dira, eta gainera justo gaurko garanera ateratzen zen albistea, Grosen eskola bat, FP eskola bat zena bihar, osea, gaur edo bihar begiratu behar dutela, hotela emango dioten lizentzia edo ez, moratoria horren excepzioetako bat izan da.
Zentzu horretan esaten duzuena, askotan irakurtzen dugu, esan da ez dakize urte arte ez dela gehiago lizentziarik emango, baina aberi aurretik egin dago. Hori da. Azkenean Eiarrek esaten duena, ez? Administraziotik ikusten dugu itxurakeri ariketa hori egiten ari direla, neurritxo horiek mahai gainean jartzen, momentu estrategikoetan, lanean ari direla edo turismo beraiek jasangarri deitzen dioten horren bidean daudela lanean ari direla edo jartzeko, ez, mai gainean, baina guk esategu ez degula aldaketa hori behar degula benetako aldaketa estruktural bat, eta hiri eredua bera replanteatu behar degula, ez, herritarron beharrei erantzuten dion hiri eredu bat eraikitzeko, eta ez industria turistikoaren mesedetan, eta gutxiengo boteretsu baten mesedetan egongo den hiri eredu bat, ez. Aipatu dituzue, sarearen kontu aipatu dugunean, Euskal Herriko beste hiri buru edo hiri handi batzuetako elkarteak aipatu dituzue, pentsatzen dut oinarrian arazo aman komun antzekoak izango dituzuela, ez naiz eta gero bakoitza beren ñabardurak izan, pentsatzen dut arazoaren muina antzekoa izango dela leku guztietan. Bai, azkenan arazoaren muina toki guztietan berdina da, bai Bilbo izan, bai Gasteiz izan edo Baztan, eta ez bakarrik Euskal Herri mailan, osa Bartzelonan, Venezian, Lisboan eta ere azkenan funtsa berdina da, alik eta, osa, bilatzen dutena turistifikazioarekin da, gutxi batzuek alik eta etekin gehiago atera, eta horretarako berdin zaie, Urdaibai izorratu barba da, herritarrak beraien hirietatik kanporatu edo berdin zaie azkenan etekin gehiago ateratza da, eta guk bai salatzen duguna da, azkunde horren bila dabiltzala beti datuak ematen, lehen amaiak esan duen bezala gera Donostiko gaualdi garestiena, hori, guk azkenan desazkundarekin eskatzen duguna da, ja, frenoa jarri barzaiola honi, berandu izan baino lehenago eta geisten jun. Eta administrazioa aipatu duzu, administrazioaren aldetik somatzen duzu ez dakite deserosotasun gehiago erabakiak hartzerako orduan edo beraiek aplikatu nahi dituzten politikoiek aplikatzerako orduan, esan nahi dut, zuena bezalako elkarteak eta gizartean egiten ari den presio horren eraginez somatzen duzu administrazioa nolabait ere ez dakit horrelako neurriak hartzerakoan deserosoago edo somatzen ote dagoen? Ez dakit deseroso, baina bai, fitxak mugitzen ari dira bilatzeko herritarron iritzi hori pixka manipulatu edo arintzeko, ez? Eta horri ikusten dugu, ez zituztela gauza batzuk esango guk presio hori, ez, herritarrok presio hori egin izan ez bagenu. Esan dugu, urriaren 24an eta 25ean egingo direla jardunaldiak, horrela, modu orokorrean aipatzen hasita, zein dira jardunaldi hauen helburuak? Bai, lau helburu nagusi jarri ditugu topaketa hauek antolatzeko. Lehenengoa izango zen Euskal Herriko lurraldearen, herriaren eta hiriaren turistifikazioa kezka dituzten pertsonak eta elkarteak ezagutza gure artean eta harremanetan jartzaren azkenean eskotan kostatzen delako harreman horiek egitarena. Gero Euskal Herriko ikuspegi orokor bat eskuratzea, martxan dauden borroka, proiektu eta proposamenak ezagutuz eta hauen gaineko informazioa trukatuz. Gero turistifikazioaren eta desazkunde turistikoaren gaineko gogoeta kolektibo bat egitea, eta bukatzeko jarri dugun beste helburuetakoa da elkarlanerako aukerak identifikatu eta aurrera begirako elkarlanari oinarria jartzea. Azkenan lehen bai aipatu ditut, gurekin batera laguntzen daudenak antolatzen gehi, dauden beste elkarte batzuk Stop Urdaibai edo Aroztegikoak eta azkenan badaude eta saretzen jutarena elkarrezagutzea eta hori norbanako ere gonbidatua dago etortza, orduan ere zakit Bilbotik edo Bizkaitik edo badator, horrela ere norbanakoari aukera ematen diogu borroka honetan sartu nahi badu edo bertako eragileak ezagutzeko. Zuek zentzu horretan somatzen duzue, bizilagunekin elkartea Donostiakoa izaki, gero eta gehiago jendea hurbiltzen zaizuela beraien kezka horrekin edo elkartearen sare hori Donostian bertan zabaltzen ari dela somatzen duzue? Bai, ikusten dugu jendearen erantzuna, ez? Fanzine bat atera dugu duela gutxi eta okindegian salgai gure betiko okindegian salgai jarri nahi genuen, eta jun bezain laster, bai, egiten duzuen lana eskertzekoa da, bai, jarriko etementxe, ez? Eta inkluso kartela jartzen ari geranean, ez? Gerduratzen da noizuenka jendea, ez? Orduan, badakau hori, sare hori eta ingurukoen erantzun positibo hori, bai. Eta pentsatzen dut, larun batean aipatu dugu lehen, Baionan izan zen auzolan egun hori horrelako ekintzek ere elkarrezagutzeko eta balioko dutela, ze zuek ez dakitan izan zineten, baina Xierba Surto beintza bera han ikusi nuen egune batean, eta pentsatzen dut horrelako festa egun edo aldarrikapen egunetan ere sare hori
saretzen eta edatzen joateko egoki izango direla horrelakoak. Bai, bigarren urtea dago aztela, jartzen dugula gure pustutxoa, eta hor ginean Ostiakoen ondoan, sindikato de inkilinas Madriekoa ere zeuden, eta Bartzelonakoak ere bazeuden, ordu nolako espazioak interesgarriak dira, ze guk gure realitatea ezagutzen dugu, eta turistifikazioaren arazoa gure Donosti horri egokitu diogu, baino toki bakoitzean esandakoa ez, forma desberdin bat hartzen du, eta guretzako oso interesgarria da ikastea beste toki hoietatik. Uistu saretze hori igual bada ez, indargune, askotan amore emateko tentazio izan dezaken gai baten aurrean, ez? Ikusita kapitalismak nola irenste duen dena, instituzionaldetik ere aipatzen zenuten, ez neurriak beti dira partxeak, beti dira tranpatxikiak, baina benetan badirudi ez dela zer egiten, eta norbera sentitzen da askotan indarrik gabe, ez? Baldugu zer egiterik, da pentsatzen dut hori beste lurraldeetako, beste proiektuak elkartze horietan, saretze horretan sortzen dela, ez? Pixka bate energia borroka honetan jarraitzeko, ez? Bai, nik uste baietz, azkenan energia ekartzen du, apirilan ere antolatu ziren Europa mailako sarearen topaketa Bartzelonan bertan egon ginen, azkenean aukera eduki genuen ere Bilbokoekin egoteko, Iruñakoekin egoteko, eta gero estatuko beste hiri batzuk, Europa mailakoak, Italiarrekin eta azkenean horrek ere ikusten du, bertan zeuden Veneziakoak ere bai ematen duela dena galduta daukatela, baina borrokan jarraitzen dutela eta ikusten duzu. Beraiek entzuten den guztiarekin eta hor jarraitzen dutela saiatzen bizitzen beraien herrian beste herri bat egiten, azkenean horrek ere txute ematen du, eta hemen daukagu aukera adibidez Euskal Herrikoetan ere txute berdina aukitzeko, zure herri txikian edo kostako herri txikian bizi bazera eta ikusten duzu turistifikazioak egunero zure herria jaten duela, nik uste topaketak ere izango direla pertsonaientzat positiboa ikusteko nola borrokatu daiteke, nola landu daiteken, eta azkenan ezakit kuadria lagunekin jun bertara eta gero ekartzen dizula hori antolatzeko jakiteko zeini eskatu laguntza edo nondik atera ideak, nik uste positiboa izango dela alde horretatik. Egitarra bari begira jarrita esan dugu, ostirala eta larun bata izango direla. Ostiralean nola baitere, suabe xamarrasiko zarete, ze larun bateko egitarra gero aztertuko dugu, eta badago mamia larun batean. Ostiralean arratsaldeko 6:30 hitzaldi bat izango da, topaketetara eta desakuzkunde turistikora sarrera, nola baitere, sarrera moduko zerbait izango da, eta ondoren mai inguru bat turistifikazioa eta etxebizitza larrialdia, horrela golpean, gai serioetara, mamira bete-betean. Hori da, fuerte. Hori da. Bai, azkenean lehenengo ingogu sarreratxo bat kokatzeko gaia, oinarrizko kontzeptuak, ikuspegi globala ez, Euskal Herriari pixkat begiratzeko, eta kokatzarik eta hori egiteko, eta gero sartuko gera etxe bizitza larrialdia eta turistifikazioaren arteko erlazio hori lantzen, gomidatu desberdinekin, eta bai nahi dugu ere izatea espazio bat, bai inguru bat, baina gerturatzen den horrek ere parte hartzeko aukera ukitzea, galdera desberdinekin, eta ikasteko eta hausnartzeko espazio bat sortzea. Beraz, larun batean nola baitere ostiralean markatu, burua martxan jarri, eta larun batean, goizetik hasita gau partera arte, bete-beteko egitarau egun hasteko, beste mai inguru bat, goizeko 10:00 larun batean, hiri eta lurralde bizigarrien bila hori izango da. Lehenengo ekintza larun batean. Hori da, hor bilatzen dugu beste gure kasuan hiri eredu ez, baina lurralde eredu, herri eredu desberdinak bilatzeko bide desberdinak landu ez, bai izan daitekela ekologismo aldetik, baina bai arkitektura aldetik ez, orduan bilatuko gu ikuspegi orokor hori lantzea. Gero, mai inguru ez gain, tailerrak ere izango dira, hori ere bada, bitxia edo galdetu nahi nizuen zerbait, horrelako bi eguneko topaketa bat guztia mai ingurua badiru, ez mai inguru esaten dugunean zerbait densoa dela, asko hitz egin entzun beharrekoa, zentzu horretan mai inguruak eta tailerrak bezalako jarduerak tartekatzeak nolabaiteko dinamismo hori edo bilatzen du? Karo, esaten genuen bezala ez, gure Donostiko errealitatea landu eta aztertu dugu, baina asko dakagu ikasteko, eta beste lurralde eta herri batzuetan ere ari dira honekin lanean eta borrokan ez, orduan ez genuen aukera hau galdu nahi, gerturatzen den jende horren horrekin konversazio eta hausnartzeko espazio hori sortzeko ez, horregatik hainbeste tailer. Goiz partean, 12:00 izango da lehendabiziko tailer hori, auzoak turismoak itotzeko arriskuan, zer dakar turismoak euskararentzat eta turismotik bizi, prekarietatean bizi, galdera edo lerroburuiek biltzen ditu. Hori da, desdoglosea egongo da, eta hor gustoen arabera edo gogoen arabera banatuko
da jendeat, izen ematean ja aukeratzea dezue, eta bai, horixe da. Gero bazkaria, ez da leku txarra, goizean hitz egindako guzti hori ere mainguruan bultatxo bat emateko? Bai, azkenean jarri dugu bazkaria ere bai, egun osoko izan da ere bai, eta bai garrantzia manei genien ere topaketetako gunez formalei ere bai, horietako bat bazkaria dela, eta hori, izen eman nahi duenari ere animatzen diogu bazkarira izen ematea, prezio, topaketa doainik izango dira, bazkaria prezio eukiko du, baina prezio horriko jarriko dugu ere bai, gutxienez gastuak, bazkariaren gastuak kubritzeko eta jendea alik eta jende gehien ere bazkarian gelditzeko. Bai, eta den esaten hasita ez, Donostiara kanpotik datorren egun horretan jardunaldi horretara, seguramente zuen bazkaria merkeago bateako zaio, Donostiko edo zilekutan bazkaltzea jotea baino, eta hortxe, esan duzu deialdi hori ere, izena ematen duzuen unean, bertan bazkarira ere izena ematekoa, eta bazkalostean beste tailer batzuk, arratsalde ere bete-beteko duzue. Bai, hori da. Lehenengoa bi tailer simultaneokin hasiko gu, eta beste opor eredu bat posible da tailerrarekin hasiko gu bazkalostea alde batetik, eta beste aldetik marka bat algara deitu diogun tailerrarekin, azkenean lurralde bakoitzari jarri diote etiketa batez, gureak pintxoak eta gastronomia dira, baina badakagu kulturaren hiria, kirolaren lurraldea, eta horrelako etiketak, ez, eta hori aztertzeko. Eta behin jada, errematea emateko, iluntzean itxiera ekitalditxoren bat edo egin, eta ondoren festa. Ze izango da festa horretan? Baldago jakiterik edo prestatuta daukazu edo hori sorpresa gordeko dugu? Oraindikan sorpresa. Baino guardetxean izango da, Donostiako guardetxean. Bueno, hori sorpresa horretan ere jateko agongo da. Hemen amua bota eta bota ari zarete, informazio praktikoaren aldetik, jarduera doakoak dira. Bai, jarduera guztiak doakoak izango dira, bazkaria ezik, eta hori, bai prestatu dugu edo prestatzen gaude, egun osorako ere bai, lasai egoteko txokoren bat jartza, kafearekin, fruta, galleta batzuekin, edo indarrak hartzeko eta lasai hausnartzeko edo elkar ezagutzeko, lehen komentatu bezala, hori gunez formalak aprobetxatzeko, saretz hori egiteko. Eta izena emateko ere, formularioa jarri duzue, bizilagunekin.eus webunean, hortxe informazio guztia aurkitu daiteke, eta esan duzuenez, izena ematerakoan zehaztu beharko da, ze tailerretan parte hartuko den, bazkarirako izena ematere bai, hori ere eskertuko duzu aurretik jendeak izena ematea zuek ere antolatu alizateko. Hori da. Ja, asteburua gorde eta izena eman, jakiteko nora eta zer egingo dezuen. Gero ere aipatzea, itzulpena bermatuko duguela, mainguru eta itzaldi handietan, bai euskera gaztelania eta frantsesera hiru hizkuntzaiek bermatuko ditugula, eta gero tailerretan kasuan kasu saiatuko gerala ere moldatzen. Bai. Eta zaintza gunea ere izango da, ezta? Tailerretan eta parte hartu nahi dutenentzako zaintza gunea izango dute, hori ere eskura nahi dutenek, eta lotarako lekua ere irakurri dugu zerbait antolatzen ari zaretela. Bai, lotarako ere tokia bilatzen ari gara, jendea azkenean asteburua izan da ere ez ibiltzeko bueltaka eta lasai ibiltzeko, orduan ere hori. Lotarako aukera gongo da. Eskatzen dugu formularioan eskatzea gu lanean iteko, ze igual jendeak ez badu behar, ez dugu martxan jarriko, baina eskatzen baditu digute bai jarriko gu. Badago izen emateareko eta epe mugarik? Topaketak, baino topaketen hasteko asteazkena izango da azken eguna orduan. 22. Orduan eskertuko genuke, aste honetan ja izen ematen jutea, ja batzuk hasi dira izen ematen, eta gonbidatzen ditugu gelditzen direnei izen ematera eta etortzera, azkenean denon artean hausnartuko dugun zerbait da, eta hori da, zalantzan dagoen jendeak eman dezala izena. Zalantzarik ez egin eman izena, eta Donostiara joateko aukera izango delako. Eta nik galdera bat amaitu horretik egiteko gogoa banuen, akaso gehiagotan ere egingo zizueten, eneko goia badoa. Zentzu horretan horrek zabaltzen dizue, baikortasunerako edo ate zirrikituren bat ikusten badoa jardunaldietara ulertu nahi. Ulertu dut. Ez dakigu, nik alkatetzatik badoa labentzat. Nik zalantza daukat galdera hau, beraiek erantzun barruten, edo Goiuri eta biok erantzun dezakegun. Danok erantzun dezakezu. Nik galdera egin du norentzat. Egin berriro galdera, eta nik esan maizu zorpegi jarri duten, hola zeharkan ebilen musika aukeratzen eta horpegi ikusi diet. Eta galdera egiten eritzen betela esan du, akaso ez egitea hobea zema, tira, behin galderak egiteko gaudenez. Jule, nik erantzungo dizut, eta gero bereek esan dezatela erdiados edo ez. Gogatzen duzu 75ko transizioaren inguruan askotan erabiltzen den esaldi bat? Atado y bien atado.
Bai, baina... Nik hor eman dizut, ustezko erantzun bat, gero orain zuek esan nola bizi duzu. Bai. Goia gonbidatua badago topaketetara nahi badu etorri hori batzen galdera, eta beste galderari azkenean aldatzen dena da pertsona ez struktura ez atzean dagoen guztia orduan. Ikusten dugu bide berretik jarraituko dutela. Pixka bat erretorikotik ere bazuen. Bai, badakit. Genekielako gutxora. Baina gu entzuteko pres bagaude, etortzea, osnartzera, eta bueno, desazkunde turistikora batzera gurekin. Eta hor kontuan aukita proposatu duten alkate berria gaur egun turismo zinegotzea dela. Bai, hori ere egia da beraz, ez dakite zentzu horretan, baikortasunerako zirrikitu esateran indua, baina argi izpitxikirik ere ikusten... Humoretik jarraitu behar balin badugu, ustut bi aukera ditula Eneko Goiak, 24 asteburuan esazkunde turistikoaren jardunaldi hauekin bat egitea, bestea da bakit, Ankorako lagunek community manager izateko gonbita luzatu diotela. Bai, Bai, sare sozialetan community manager izateko, baina ustut hori ere ez dagokiola oraintxe. Txen hartu beharko du, beste urte alkatetan pasatzen opor luzeak egin beharko ditu. Bueno, horrelako kontuak utzita, esan dugu urriaren 24an eta 25ean, Donostian egingo diren turistifikazioaren aurkako, desazkunderen aurkako jardunaldi hoiek, aipatu dugu, izen emateko aukera bizilagunekin.eus webgunean, bertan formulario guztia, bertan informazio guztia, eta Amaia eta Iar, gure aldetik, besterik ez, eskerrik asko etortzeagatik, ondo joan da dela, eta esan duguna 22 arte izena emateko zalantzan dagoenak, eman dezala izena. Azken deialdi bat egin nahi baduzue? Ez horixe animatu, sortu nahi dugun espazio ontara ikasteko, eztabaidatzeko, estrategia desberdina garatzeko desazkunde turistikoen aldeko topaketetara. Eskerrik asko etortzeagatik. Zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde. Frenorik gabe, daila kamera, nora biderik gabeko dela. Batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero. Ontiotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Salda badago sortu zuen miruak eta etzekien nahi gabe gure kolaboratzaile den Lander Kornagorentzat sintoniare egin zigula. Lander, egun honetan ongetorri. Asko berdin. Salda badago aipatu genuen, saldak egon behar duela. Beti. Saldak egon behar du, igande goiz batean mendira joan edo menditi bueltan zatozela. Edozin momentutan hartzeko, baina salda ere bada sukaldaritzaren oinarria, orduak salda bat egiten, oinarretako bat hori da bai. Bai, guk salda maite dugu. Eta gaur Lander Kornagorekin salda ez, baino saltxa bintzate izango dugu. Arekin non eta, azken hastian izan diren gastronomika 2025, nolabait nortasuna, itxasua eta euskal
Sustraiak honen inguruan ariko gara badakizue, mundu mailako kongresu gastronomikoaren edizio berria izan dela, eta labur-laburrean azken ordukoaren bila segituan egingo dugulako salto, baino, Lander, testu inguru pixkat emango du, nondik norako edizioa dela esan genezake edo. Aurten, pixkat tradizioa eta berritzeaz, hitzein dugu gastronomikan, aurten 25. urtea izan da gastronomika inda Donostin, da pixkat, batek ez baldin badaki zer dan, pixkat esan dezu, baina da kongresu bat nazio mailan garrantzitsuenetariko bat, lehenengotariko bat baita izan zen, eta aurten pixkat tradizioz, pixkat murgildu geha, eta tradiziotaz eta berritzeaz izan dugu pixka bat. Duela 2 urte Goiuri eta biok egin genuen eskapada gastronomikara, antxe... Eta duela 3 baita ere, bializagon gara. Bializagon gara. Beti lapurtutako akreditazioekin. Baina beti topatzen ditugu lagunak, eta beti animatzen gara, izena ematen dugu horrelako ikastaroren batean, behin, sagardo da astaketa izan zen agian, Inigo, egon ginena? Sagardo da astaketa? Bai, sagardo da astaketa batean egon Ez duzu... Ez dut gogoan, baina pentsatuko dut urrengo minutuetan, itxaso... Mendi luze topatu genuen. Hori, hortaz goatzen naiz, bai. Dira, egia da. Ba, itxaso leon lankideak azken ordua dakarkigun bitartean, saiatuko naiz, hobeto gogoratzen xaetasun horiek. Bagoaz azken ordukoaren bila, Bilboko estudioetara, itxaso leon egunon. Kaixo egunon, goizteko 11 diren honetan, gogora ekarriko dugu Hamas astelen honetako goizean bertan hasi dela baitu israeldarrak askatzen, eta honen baitan esan dezakegu mugimendu islamistak jada askatu dituela bizirik gelditzen ziren 20 baituak, 2 txandatan askatu dituzte, lehenik 7 eta segidan beste 13 etorri dira. Gurutze gorriaren bidez egingo dira itzulketa horiek aurretik adostutako 3 puntu ezberdinetan, hoietako bat Jan Yunis hirian. Eta oraingoz baieztatu dezakegu lehen 7 baitu horiek Israelgo armadak Gaza parean duen base batera eraman dituztela, besteak aurki utzi beharko lituzke armada sionistaren esku gurutze gorriak. Lehen itzulketa hauen ostean, hildako 28 baituen gorpuzkiak ere itzuli beharko ditu Hamasek. Bestalde gurera etorrita, gogora ekarriko dugu ere Falange Espainolak Gasteizen ospatu zuela atzokoan hispanitatearen eguna, eta horren baitan istiluak izan zirela, duela 89 urteko diktadura sustengatzen dutenen aurkako istiluetan. 19 atxilotu izan ziren, eta atxilotutako 19 pertsona horiek aske geratu dira dagoeneko goizonetan, igandetik astelenerako gauean joan dira askatzen, segurtasun saileko iturriak jakitera eman dutenez atxilotuetako bat, hoietako lehena adingabea zen, eta igandean bertan utzi zuten aske atxilotu eta gutxira, eta ondoren etorri dira besteak. Atxilotuei desordena publikoko delitu bat leporatu zieten, eta epailaren aurrean agertu beharko dute zitazioa jasotzen dutenean. Besterik ez oraingoz 12etan jarraituko dugu azken orduari jarraitzen. Eskerrik asko itxaso Leon, gu bagoaz esan da bezala aurrera, hementxe bigarren kafean, urrengo minutuetan gastronomika kongresuaz, eta honen inguruko osnorketetaz hitz egingo dugu Lander Kornagorekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zer gertatu da? Tira baipatu dugu, nolabaiteko sarrera kokaleku hori egiterakoan tradizio eta berritzea izan direla pixka bat lehelo, eta ez dakit badirudi bi kontzeptu pixkat kontrajarri izan daitezkela Lander, baina elkarren artean lotura ere badutenak akaso sukaldaritza zari garenean. Barkatu mikora ziduderik. Bai, azkenen berrikuntza eta tradizioa berriz ematu oso urrundarena batetik bestea, baina azkenen
bata beste gabe ezin du bizi. Azkenen berrikuntza ezin dugu ikusi tradizioaz ez baldin badeu bidatzen eta tradizioa ezin dugu interpretatu berrikuntza o berritze kontzeptu hori ez baldin badeu hartzen, ez? Orduan emateu oso urrundarela, baina azkenen oso lagun hona dira, bi kontzeptu horiek sukaldari mailan, azkenen gastronomien. Horre, aipatu ditugu bi kontzeptu hauek, eta, bueno, izan dira, ez, lurra, produktua, bada euskal sukaldaritza, ez, ekoizpenari eta ekoizleari berez oso lotutako sukaldaritza bat, ez? Euskal gastronomita zitzengo dugu pixkat gehien bat, baina azkenen oso tradizionala egiteko modun, jateko modun, ekoizteko modun baita oso tradizionalak izate gaua indikan, eta gastronomika hau pixkat horri buruz izan da ez. Gehien bat, itxaso eta arrantza tradizionaletaz oinarritutako kongresu bat izan da, esate pixkat ni hor 3 uretatik ibil naiz, eta pixkat atentzioa gehiago deitu didatena ez, da itxasoaz asko hitzein dala. Asko hitzein dala, azkenen itxasoa da gure nortasuna da, eta gu itxasotikan produktu asko eta gure izaera asko hartu deu, eta hoi pixkat babestu eta baita arrantza ateatzeko eta arrantza tradizional hoi pixkat aupatu dute gastronomikako edizio hontan, ez? Ezkenen kontzeptu generala izan da, bai txipiroi, bai kokotzen, bai antxoen atzeko goza historio bat daola, ez? Famili bat dao, famili tradizional bat dago atzean, ekoizteko betidaniko gauza adibidez, komunitate bat baita sortzeala honen arabera, ez? Azkenen guk oso itxasoa asko bidatze dugu, eta pixkat hori babestea, kontzeptu oso polita iruditu zait, eta oso babeskuntza oso garrantzitsua dela gure nortasuna babesteko. Arrantza tradizionala aipatzen dugunean, eta zer horrek aipatu duzu ez atzean badago, familia bat, komunitate bat, hor badira bi kontzeptu elkartzen direnak, eta elkarren oso lagun izan daitezkenak bata da jasangarritasuna. Arrantza askoz jasangarriagoa egiten da artisau arrantza egiten denean, bestelako moduetan egiten bada, zer esanik ezia pistifaktorietan ezitako animalitaz edo arraietaz ari garenean, ez? Eta bestetik, arrantza tradizional horren pare-parean kalitateare badagoela. Zenen, zu era tradizional baten jute malin batzea arrantza zuk lehitzezu ze atea, ze zatea, ze berri zego, eta jute malin batzea industrializazioetan azkenen arrastre metodo iriabiliena urte askotan, azkenen dena sartzezu eta dena botatzezu, dena barkua sartzezu. Baina besteran zuk hautatzezu, ze erabili, ze bota, eta azken hori oso jasangarrigoa denboran. Oza da gu garela oso ituta egunero arraia egotea, baina eski ez da ohikoa, egunero arraia egotea, ez beti esatea. Astelenetan arraia ez dago, beti entzun deuna, ez? Jatetxetan, astelenetan arraia ez joatea. Zeatik izan da hori. Historikoki igandetan ezan arrantzatzen, askotan. Orduan, beti eukideu kontzeptu hori, astelenetan arraia ez egotea, baina gaur egun jute zelekuta eta beti dakazu arraia tope beteta. Eta azkenen hori baita da, egiteko erak ez diela jasangarrienak itxasoarentzako eta guretzako eta horre guztintzako, ez? Baina itura mantentzen da, nire etxean eta baita lagunekin bizi nintzenean etxe elkarbanatzen genuenean, hola pixukide ginenean, sartuta genuen gure familietatik ze hori, kontzeptu hori, eta ez genuen astelenetan sekula. Bai, kontzeptu hori mantentzea, baina jute malin bazea badago, bai. Beti dakazu arraia eta hori produktu guztikin gertatzea, azkenen... Supermerkatuetan arrai freskoa ere egoten da? Izaten da, baina azkenen kontserbazio metodo asko betuia, eta dena, baina... Hor beti ondo horrein ipatzen dugula ez, astelena eta igandea, eta eguneko menua astelenetan izaten dela, izaten zen, eguneko menuak beste indar bat zuenean, barkeia zuea, hotxa, erabat aztorauta daukat, bai. Asteburuko kartak edo pixkate beste jateko eskaintza garestiago baten sobrak jateko aukera, ez? Eta hor, legatza sobratu da zen asteleneko eguneko menuan akaso legatzon bat jantzitekela, ez? Eta gure borobilen beti esate dugu. Ikustezunen kartan ez, baina hain dela urte batzuk, krema del chef. Ikustezunula konzeptu hori, esatezen, hostia. Kontuz. Krema del chef dela, sukaldariak indula horrela, neberan indula, dena barrua eta dena sartu. Batidora martxan jarrita. Beti hola izan da, bai. Beti hori, pixkat sukaldarik parraite dugu hortaz, ez esan nahi juten bali mazeala jatetxe batea da ikusten bazula krema del chef ez jateko, gona egongoa, ja ez tia holako gozak iten,
baino beti bideu koina hori. Hori gabonetan ere gertatzen da, ez? Askotan izaten dira egun batzuk asko jaten denak, bezperan afari fuertea, urrengo gunean bazkari fuertea, eta horrela, otortu egiten sobratzen direnak ere, handik urrengo gunean akaso abenduaren 27an, 27an, hobeto sartzen dira eta gustu. 27an batzu da bai. 27an ere bai, akaso 25ko bazkarian ja leporaino baldin bazaude, beti bazkari egiten baldin badetxe horretan, Akaso horko soberakinak ere 26an, 27an jak, ose gehiagorekin. Eta ze gauza honek, Eta parrandatik bueltan harrapatzen badituzu, ez? 31ko afariko... Hor pekatua dago, 31ko parrandatik bueltan, batekoa jatea. Baterako bazkarirako gauzaz, egon dira kasuak, Egon dira kasuak, baten bate etxera alamoduz iritsi, eta hurrengo guneko bazkari erdia jan, eta gero komeriak. Nire txan egon da beti ohitura Urdaiazpiko erosteko gabonetarako, eta niko 31ko parranda hori anaiarekin egin da etxerako bueltan, behin baino gehiagotan anaiak nire esku jartzen zuen, bera dara izarrena, baino zera, laban luze hartu eta Urdaiazpiko amoztearen ardura nire eskutan. Bueno, atz guztia dauzkazu, beraz. Fio zen nirekin da uste ondo egiten zuela, bai, eta gero hurrengo honean aitak bronka, Urdaiazpikoa gaizki moztu dezue, hemen zula india zue, eta hauta beste. Artea, izango zen, Hor arte badago, Horre komeriak, eta... Zuena impresionismoa. Eta impresionatu duzuen zenuten. Goizeko bostetan bastante artista izan barra dago. Eta nahiko txukun ateratzen nuen, baina gero justu bakizue Urdaiazpikoa, ben grasa geruz hori kendu eta astentzarenean mozten, ezurraren albotik eta, nahiko perpendikular moztu barrela, ez? Plano xamar. Eta, igual goizeko bostetan, pixkat diagonalen bat sortzen zintzaizun, edo koskatxoren bat uzten zenion goran da hor badakizue, Urdaiazpiko moztaiek edo, dena leun, dena perfecto mozten dutela, eta igual koskatxikirin bat uzten nuen. Oi, apropos ezan bat, urrengun, kroketa egiteko. Oixe, mia mentak eutxo egiteko. Pentsa, neraita kontatzen du, beraien etxean, neraita leonekoa da, Urdaiazpikoaren ezurra erosten zela. Bai. Karnizerian, ez da egiten ben ere Euskal Herrian egiteko joera izango zen, baina han goze garaiak eta krisi garaiak zirela. Eta... Dakao hain pixkat, gixon bat iten balin bazu, batxuri zopa bat iten balin bazu, o lo que sea, Urdaiazpiko ezur basatzeko, baina zapore pixkat ematen, ez da goze kontu gati. Hori da, baina orduan bazen eta orduan esalde egiterakoan, ura, lau barazki edo antzegoena, eta 5 minutu ezurra sartu, eta atera, eta nahikoa zen. Eta hurrengoan beste 5 minutu, eta azken erako, salda horrek zaporerik etzuela hartzen. Kriston gozea. Urdaiazpiko agora eta bera, eta salda, eta kroketak diela. Zu tortilla patata pintxoa gandu zu izan? Baina atzuen nuen afaldu. Ara. Eta nago oraindik goze pasata. Ados, laiztera mabietan kroketa jatera mango. Bueno, baina itzuliko gara, poliki desbideratu gara eta, gastronomika kongresuaren ediziontara. Eta hemen bada Kanadara abiatuko den ontzi baterako sukaldarien bilaketa, hau kurios egin zego. Oso kurios egin zeten bai, bakizue Pasaian hau San Juaneko baienero erreplika egiten nahi diela, azaroak 7 itxasoratuko dutela. Eta sukaldare bila dabie, abenturantzako. Ara! 2 hilabeteko abentura hortan, sukaldari bat hartu, eta 5 urteko teknika, oain dela 5 urteko teknika horiek eta jateko modua hori erreplikatzeko bidai hontan, ez? Sukaldari hau, azken ez du bakarrikan janari prestatu behar, azkenen ontzian, sartzien guztian arrantzale eta marinero izan baute, osake, baten bat apuntatu nahi baldin bau itxasoko nozioak euki baituzula, baina bai oso kurioso iruditu zitzaiten, ze hauen proiektuaren antolatzaiek nahi dute sukaldari bat sartu ontzian, eta beak menu proposamena egitea, ez? Menu proposamen hau izan behau pixkat rigor historiko hori jarraituta, ez? Azkenen 16. menden egindako espedizio bat izan zen, eta 16. mendeko elikagai horiek euki baitu, ez? Badibidez, zorrukutuna bat, edo olagarro zopa hain famatua kauna guk hemendikan, Zumaiatikan, egiteko menu bat prestatu behau. Aha, gira? Ze ona. Bai? Inigo, itxasoko nozioak esan du. Kaso hemendik joan zaitezken bakarra zuzara. Ez da gituenik. Egiten hor dituen itxasoko nozioak eta hemendik beste dokumental bat aterako lukena. Nor? Jon Maia soria igual. Jon Maiari asko pegatzen dio espedizio horretako kide izatek.
Baietz? Eskifaiago kide. Bai, aizue, entzulen artean sukalderiak izango dira, baina hemen kontua da gozagarria dela, goxoki bat dela bidaia hau, Lander, eta... Esperientzi bezala ikaragarria izan behar. Zu joango zinateke, Lander? Bai. Itxasuan ibilitako zara? Ez jungo nintzen, ba. Pixkat irakurri da barrua. Bai, oza, kiston esperientzi bat, azkenen pentsau bila bete, jun behazula, baienero baten, erreplika baten, Kanadar arte, ez dakezula, ez dakazu, ez da sua egiteko almena, zure kabuzin behazu, ni ikaragarri iruditzen zait, olako esperientzi bat bizi izatea, ez? Eta oso interesgarri iruditzen zait, hola jutea da, esan jo, bazen zozen probatzea. Beste aukera da aurrekoan aipatu ziguzu negaluzearen kontxorra pote mordo bat hartu, ontzira eraman, eta horrekin ja ziurtatuta daukagu. Osorik ez dugula pasako behintzat. 2 hilabete zegaluzea bakarrik. Bueno. Badago Julen, itxas espedizio bat, oso interesgarri sentitzen dudana, ez dut egin guztu. Ui. Baina da, arraunean, piragua moduko batean, zera Ameriketarako bidaia egitea, Kanarizatik aterata. Denbora beharko da horretan, uste dut 3 hilabeteko kontua dela. Eta barku horrek, badu sukalde txiki bat, beste ontzi batzuk ere badutenan antzekoa. Ontzi txiki bada, kerrek piraguaren pala oso luzea dela. Oso zabala da barkoa, eta orduan ura harrapatzeko ere, zabal egin behar darraun. Eta hor, janari liofilizatuak, eta horrelakoak eramaten dira, eta hainbat espediziotan mendian, eta baita piragua giroan, eta eramaten dituzte. Baina uste dut hemen, helburua ez dela hori, Lander, helburua sukaldatzea dela, kozinatzea, eta pixka tradizioari helduta. Hori da, azken, guazten testu inguru jartzea, azken 16. mendea, zenbat produktu elikagai baindikan ez dian iritsi honea, imaginatu gure menua oso murriztu izango zela, ez? Eta hoi jarraituta, sukaldari honekin behar duna da, 2 hilabeteko proposamen guztia, azkenen, honea 16. menden, ez da tomatea, ez da patata, piperra ezan iritsi, oa indikan, txokolatea nite kuento, kafea ez da, pentsatzen hasteza da, elikagai asko, zerrendatikan kanpo. Eta horrekin, zuk zure menua prestatu, eta egunero zure tripulazioa bazkaria eta afaltzeko eman, eta gaina goxoa. Goxoak egin behar du, eta beharko du gainera kaloria puntu bat, itxasoko lanak gogorrak dira, eta nire zalantza da, arrantzatzen denetik ere jandaiteke. Baita. Baina hori girotzeko eta hortik aratago ere jakiak eraman behar dira. Azkenen zuk proposamen hontan beti ezin dezu esan, arrantzatze dauna, igual 4 egun pasatituzu arrantza gabe, eta 4 egun dieta estrikta. Euki bazu zure baita predisposio hoi, gauzak han egiteko, eta igual batxurikia zurguton amatiteko, bakailua gatzetan eman bazu, zuk indakoa baita, egaluzea baldin bakazu baita, kontserbatzeko modurik baten baita auki bazu, oso artesanala dena. Hori da, lehen gaiak, esan duguna ez, zure helburua baldin badu, asmoa baldin badu, kontatzen baldin baduzu, egunero arrantzatuko dugu zerbait, arrantzatzen ez den egunetarako ere, daramazun, aipatu duzun, elikagai gaur egungoarekin alderatuta, mugatu hori garaian zeuden elikagai horiekin ere zerbait egiteko gai izan behar duzu. Zu jutzezanen, zu menua aitezunen, eguneroko bazkaria proposamena euki bazu, egunero bateko. Ezkenen euki bazu menu bat listauta, zure elikagaiekin, zeman bazu. Eta hortik gora, itxasotik sartzen dena. Eta hortik gora, hobeto. 2 hilabete esan dugu. 2 hilabete. 2 otordu egunean, horra fuerteak. 3 igual. 3 otordu fuerte. 3 fuerte, eta... Dira, otorduak, Bai. Bueno, 180 izango dira, ez? 180 otordu, bai. Eta hoi, zenen zure, izan duna, ez? Tradizioz eta berrikuntza hoitan oinarritutako menu batin, eta suerte. Han bota itxason sorta da, nola izan den. Baina uste esperientzi bezala oso politia izan baula, edozein ez sukaldari batentzat, edozein pertsonantzat, pixat hemen gusta ezaiola mundua, uste espedizioa oso interesgarri izan daitekela, bai. Baina, aipatzen duzu, duela 5 urteko tekniken erabilerarekin. Zin duzu... Dela 5 urte airfryera eta bitozeramika eta oandikan ez zeren, eta orduan teknika guztioik erabili baituzu. Tresna modernoi gabe,
zare, barku baten. Eta zer egiten sua? Sua. Sua egiteko Pote bat, eta pote bat sua, kasuelak eman, eta... Ontzia handiak, noski? Ontzia handiak emango dituzu. Zuma pertsona joango diren badakizu? Ba, ustet, 18 pertsona. 18 pertsona gutxi ora bera. Ja, jendia da, Bai. Eta bilabete itxasoan, hotzik gabe, alegia frigorifikorik gabe, horrek esan nahi du, lehen gaiek ere, irauten dutena. Hori da. Osa, zure prebisioa inbazu, eta hori esan duna, ez? Azkenen bakailua adibidez eman balin bazu, zurrukutora baiteko, gatzetan emandako bakailu bat izan marko, igual batxuria emate balin bazu, inbazu propuesta bat, non badakizu igual hilabete bat iraungo balin baizu, lehenengo hilabetean batxuri zopa jateko, edo lo que sea, edo tipula esatzeko, edo zer gauza. Igo, gutakoro ematez da joango, baina arado norbait bilatu behar dugu, Bai. Arado norbaitekin harremanetan harri beharrean gaude. Niri oso interesgarri egiten zait, bai. Oiuri, Erne. Bigarren aldi esan du interesgarri iruditzen zaiola. Andoa bilabeterako. Badoa. Ontzira. Badoa. Ontziaren alboan, pirauan. Kamara hartuta. Ontziaren albotik. Bai. Atzo, ibil nintzen itxasuan eta hortxe ontzi bat pasazan eta haren uberan jarri eta gozo. Kosta egiten haino mantzo zijoan eta orduan harrapatu izan duen bezala normalean okatu nahi duzunerako jaten zaizu. Ez, piraguarekin noski Kanadaraino, joan daiteke, egiteatik gauzak egiten dira, baina ni naiz joango. Duela urte batzuk izan nuen paseiko azken kailu arrantza ontzi batekin Svalbard irletarainoko espedizioa egiteko proiektu bat, etzen atera, etzen aurrera jarraitu, baina oso interesgarria egiten zitzaidan, arrantza tradizionalura, gainera nire aitak urtetan bakailuaren munduan lan egin zuen, han Pasaian, eta ez arrantzale bezala, baina, akailu prozesuadora enpresa batean, ez? Eta banuen interesa, eta dokumentaula grabatzekotan nintzen, da joango ginen, eta, gero bertan bera geratu zen, baina pres negoen, hau bizpairu hilabetetako kontu bazen, hor zalantzak genituen, bidaia osoa egin ote genezakeen, zati bat, gero beste barku batean itzuli. Nora esan duzu, bidaia? Svalbard irletara, uste dut espedizioak egiten duela bai Faroe Irlak, bai Norvegia, eta Norvegia ipar-mendebaldetik Svalbard Irlak daude. Hau eta zinizitz egin dizuet, nire frikikerien artean, badagoelako Svalbard Irletan, munduko iparraldeen dagoen isatx pilanoa. Egia da. Eta horrekin batera, munduko iparraldeen dauden bezain bat gauza. Eta hor egontzan mehatze industria potente bat, Errusiak kontrolatu zuen urtetan, Sobietar batasunak esango nuke, eta gero momentu batean mehatze horiek ustiatzeare utzi eta herri fantasma bat geratu da bertan. Eta herri fantasma horrek baditu abandonatutako, bertan utzitako oso iparralde dauden bat gauza, eta horrelako errekor Guinnessak edo sortzen dira, iparralden dagoen isatx pilanoa. Desafinatuta gongo da. Zeharo desafinatuta, eta uste dut inork afinatzeko gaitasuna galduta ere ziurrenik, baina badaude. Baina Kanadarako bidai honen inguruan jarraituko dugu, eta tira, deialdiari erantzun diote Michelin izarrak dauzkaten sukaldariak eta guzti. Bai, dixente. Itzen dute area juteko, azken bai entzako beta oportunidade galanta polita da, bai Aitor Arregi oso atzean dago, azken Elkanoko aurpegi garrantzitsuenetariko bat, baita hortik anatzean dago, baina bai, nazioko sukaldari askok otxein dute proposamen hortan, bai, Argentinako batzu, Mexiko, Katalunia, Asturias... Nazio mailako eta estatu mailako sukaldariak. Aventura historikonen parte hartze nahi dutela, adirazi dute jende asko, bai. Ze ona, jarraituko dugu gertutik, olako gaiak asko gozatzen zaizkiu eta nondik nora, eta euskal iztunen bat badugun eskifaia horretan, eta aprobetxa dezakegun, pixkatan gertatzen dena ere pixkat jarraitzeko, joango gara enteratzen, baina nolabait, gastronomika kongresu honi begira jarraituta, Lander, izan dira, hainbat saritu euskal sukaldaritza edo ekoizpenaren inguruan esango du gehiago, eta hemen pixkat euskal arrotasunaren azpimarra ere egin behar dugu. Bai, itzengo dugu, pixkat euskal arrotasuna, azkenen gastronomikan hainbat lehiak eta ite dira, eta hainbat premio ematen dira, eta lehenengoa Garena jatetxeai eman zuten, Diman, Bizkaia, jatorria, saria eman diote, azkenen Julen Bazek sukaldaria bere burua dela, Bizkaiko barnealdeko gastronomia asko goraipatzen du, eta baserritarrekin eta ekoizleekin harreman oso estua daka, lurralda eta tradizioa erregeneratzeko. Larun batean egon nintzen Diman, eta ez nekien, Hor izar Michelin badakazu. Eta ez nintzen ara Joan Bazkaltzera eta kontatuko dizut gainera joan nintzela
dimatik ospa egin genuen eta zian urira joan ginen, eta zan urin gomendatu ziguten leku bat, eta beteta zegoen, eta Bai, hori da goza, Julen beti beteta dago. EAJaren batzuk ira joan izan bazkaltzera. Bala? Eta... Lehen bazen, Dime eta Zeani, arratetik entzuten gaituztenak bestela Dima eta Zeanuri eta pixkata eseratuko zezkigu, Dime eta Zeani, eta han inguru haietan jatetxe onaskoak daude, baina beti izan da, ez pixkatola, batzokietan ondo jaten dela. Zagiten hori galtzen ez hariote den? Batzokietan ondo jaten dela? Zenik gaizki ere jandut? Ez, horra, lotxi gabe kontatuko dizuet, antxe, Zeanuriko batzokian, sartu, eta antxe paretan zegoen, karta eta zer zegoen, da plater kombinatuak, eta zerbait horrela oikoan egin nuen, da venga, xolomo plater kombinatuak, xolomo patata frigituak eta horretuz frigituak. 47 minutu. Itxaroten egon ginen. 47 euro, somartzen. 47 minutu xolomoren zai? 47 minutu, ze 37 minutuan sartu nintzen barrura, terrazan egon eserita barrura galdetzera ze demontre gertatzen den, eta 47 minutura atera zidaten, xolomo plater kombinatua, eta komanda bakarra zen, hau da, gu bakarrik egun den eserita. Serio? Bai. Bai, igual ez dute inor asarretzerine, baina igual azken estadistikek EAJaren berakada markatu duten bezala, batzokik ere gastronomia ikuspegitik, alako berakada bizi dutela, ze bai, garai batean hori esaten zen, baina nik ere tokatu zaidanen azken aldian, kalitate gastronomikoa, pixkat eskas, bai. Leheno baziren, nolabait indargune batzuk, olako babeslekuak, ez dago inuna, batzokian, hemen ondo jango dugu. Betikoa, ez da ino jugun, batzokia jongo naiz bakitu, hemen ondo jango etela. Ustut hori ere ja ez dela gertatzen. Bai, pixkanak aiagaltzen ari da, bai. Garenak jatorri esaria jaso zuen berez, Dimeko jatetxeak, eta hor aipatu duzu Julen Baz buru duela, tokia topatzea ez da erresa, baina topa daiteke, nik bertan bazkaldu dut. Topa daiteke. Egin daiteke. Eta ez da erresa, baina bai topa. Lekua zoragarria da, oso ederra, arratia oso ederra da, eta arrati inguruko mendiak eta bar, eta garenatik dauzkazune bistak, eta... Dakan lekua eta dena ikaragarria da. Eta gaina oso onditu, Julen Bazek. Ia esan behar dago, onditu. Onditu nien esain behar dago. Bigarren sari bateagoa zoain, sagardaren berrikuntzaz lotura dakan sari batea, eta hau Malun Rex astigarragan dagoen taberna bati eman zaio, sagardoaren kultura berrasmatzen ari dalako, eta ikuspegi gastronomiko batetik hartzen ari dalako, ez? Maridaje berriak iten, eta tradizio eta modernitate bat egin du bere tabernan, ez? Daleku bat, nontzun sartzezea, eta dakazu tabernan erdian, dakazu pilabe bat, denaz sagardo botiaz beteta, ezberdinetako sagardo botia, zugutezea, zure sagardo botia hartzezu, mai aldamenian kaxa bat dakazu, nontzun jutezea hauzen zure sagardo botia jatezuna, jateko oso oferta, oikoa, ondo egindako ofertatxo badaka, baino garrantzi oso handia ematen dio sagardoari, oso puntu gastronomiko bat ematen dio, ez? Azkenen gu beti sagardoa eukideu, bai, esan dana ez, sagardo botia bat bazkaltzeko, sagardo botigi batea juteko, gainera sagardo botia nahi dut 2 euro kostatzea. Hauek buelta eman diote, eta gastronomi puntu horretatik hartu dute, gauza oso bereziak ekartzen, gauza oso kuriosoak, eta sagardoaren berrikuntzaren gatik, saritxo bat eman diote baita. Nik hemen badauzkate, hainbat kontraesan, bai sagardo, baita txakolinarekin gertatzen ari da, modernizazioaren eta garapenaren joera hauetan, eta nik ez dut esaten gertatu behar ez dutenik, batzutan faltan botatzen ditu dela jatorrizko zapore horiek. Txakolinarekin asko gertatzen da, gero eta ardoago dela esaten dugu txakolina, baina gero eta urrunago dago txakoli izatetik ere. Txakolinaren... Azkenen prozesu asko modernizatu india baita, eta azkenen perfil asko aldatua, azken hori esan duzun bezala, pixat ardora ematen nahi dela, ez da gala guain dela urte batzuk aukitzen genuen puntu hoi. Eta nik ez dut faltan botatzen duela 20 urtetako txakolinura, eraten gogorra zen. Eta jasaten eta digeritzen ere bai. Baina gerora, eta behin enologia eta txartatu zela txakolin munduan lortu ziren, txakoli ez dakit, pixkat kontrolatuago, txukunak, bazutenak txakolinaren indar, txinparta, freskotasun hori, baina hori pixka bat galtzen ere ari da, eta gero eta... Baina da, justu Malun Rex egiten aidena da, azkazu,
alde batetik sagardo oso moderno izango du, bere oferta dakana, baino sagardo ancestrala baita. Hori esan nahi nizun. Niretzat garapena guai dagoela, baldin eta argi esaten badidazu. Badaukagu hemen oso innovaziotik eginako hau, baina hemen duzu iraganekoa edo pixkate oinarrizkoa. Eta gero jokatu, guai dago batzutan sagarraren inguruan sortu dira gainera pixkat ardoa ordezkatu nahi duten menu eta kartetarako eta jatetxe handietarako nolabaiteko sagarrarekin egindako ardoak edo sagardo oso bereziak. Niretzat hori guzti oso ondo dago, baina batzutan faltan bota izan dut azken aldian, batzutan kosta egiten zaizula betiko sagardoaren zaporea duen sagordea edo betiko txakolina. Bai, baina justu hori dieten da ari dira, bi ikuspuntoetatik ez, gastronomo zalea dina eta gauza oso bereziak probatzea gustatzen zaina hor dakazu zure oferta, baina baita nahi baldin bazu sagardo tradizionala beti egindan bezala sagardo botila hoi, beti baita hor dakazu tabernortan bai. Gora joak apurtu arte, uemendik ez goaz, hasi oitzen. Egin ezagun dantza, egin ezagun dantza. Azken minutu batzuk oraindik egingo ditugu Lander Kornagorekin, ari gara aipatzen Malun Rex, Astigarragako, sagardoaren berrikuntzaren inguruko hauek, eta hemen, hauek ere izan dira nolabait azpimarratu eta sarituak, baina beste produktu bat ere badaukagu hemen, nik asko maite dudana. Eta da Errusiaren txaladilla. Zale porrokatua naiz. Bai? Bai. Begira, ez zenekin hori? Ez, nola, tripakiak aipatzen dituzu asko, azeitunak asko aipatzen dituzu. Barkatu. Naiz guztiaren oso fana, egia da. Baina gauza batzuena, bai. Are gehiago. Bai, nik entxaladia rusiarra ona bada, eta hemen berriz ere kontrasanak, ni tradizionalaren aldekoa naiz, baina atzo piraua hartuta joan nintzen Donostiatik Pasaira, eta antxe Pasaiko plazan bazkaltzen hasi, eta kartaz kanpo daukagu, zera entsaladia rusiarra, baina olagarroarekin egindakoa, eta olagarroa galiziarera, desan non, sartu da hemen olagarroa egunotan, arrantzatu duten nonbait, eta entsaladia hori eskatu nuen, eta zoragarri, olagarro puxka ederrekin, eta oso gustura januen. Baina, oso tradizionalaren aldekoa naiz. A ver. Eta baita dago. Errusiaren txaladilla zer da tradizionala? Ja, venga, ba. Zer da tradizionala? Guazen ez da baidatzea, egia da. Patata. Vale. Bai. Arrautza egosia. Bai. Atuna. Niretzat, ezurrik gabeko azeituna puxkak. Bai. Ez dakit hori ja tradizionaren barruan daukagun, hortxe egon liteke. Ba, sartze deu. Sartuko deu. Maionesa ez zaipatu. Bai, itxoin banua. Bale. Tipu lapur bat. Vale, hor pixka bateatzea. Bai, baina tipu lapuntxu bat. Eta maionesa, ez dakit besterik beharko teluken. Ilarrak? Oiarrak? Ez. Meretzat ez. Meretzat hori bai da pixkat inventation. Bai, ilarrak bai. Baina horrarte ondo gindoa zen. Bai, eta tipula hoi, batzuk bai, beste batzuk ez bai. Egia da behar duela izan tipula batek oso garbi daukazuna zaporez leuna dagoena. Oso leuna dala. Bai, bestela izorratzen dizu entsaladia. Baldin eta leuna bada bai, bestela kanpora, nik izango nuke. Ospin puntu bate bai, beharko luke. Eta, jakemen garen truko bat, egaluzea sartzi jozunen, egaluzearen olioakin maionesa. Maionesa sartu baino normala, oli horrekin maionesa bat intzu zuretzen, eta maionesa izan. Eta berdin dizu kasu honetan egaluze hori oliba oliotan edo eguzkilore oliotan etorri den. Zaporea da balio dena. Eguzkilore oliotan baldin bada ondo, hobeto. Sabeo gatuko zaizu. Oliba oliotan baldin bada, pixkat zuzure etxen pixka gutxi gogota, gehiago, eta jazta. Eta normalean entsaladia egiteko atunak ere ez du behar ez dakitzen mailako egaluze, atun txukun batekin edo... Hoi beti bezala, zuk egaluzea ona erabiltzen baldin bazu, Errusiaren entsaladia ona eta gozaizu txarra erabiltzen baldin bazu, ez hain ona. Baina bai, ez du izan behar kategoria goreneko, ez da? Hori da. Bueno, Errusiaren entsaladia lehiaketaren irabazle izan da Elkano Txiki, Getariako Elkano ospetsuaren espiritu gaztea da nolabait, eta eurek erabazi dute. Nola egin duten badakizu? Probauta dakat, hauek piperra sartzi diote,
piperen kurtiuta. Hori ere hor... Eta oso kremotsua, iteue. Iteue, entzaladia, ez daka beste entsaladia bazakote hoi itxura, baizik eta oso kremotsua egitu da. Maionesa puntu hoi oso ligiritoa iteue, eta nik esateakat, bai, premioa oso ondo emanda daula aurten entsaladia Rusiar lehiaketan. Probatzea joan beharko dugu, nik ez dut probatu eta entsaladia Rusiar. Eta parrilla lehiaketako irabazlea Usurbilgo Olibi izan da. Hori da. Usurbilgo Asador Olibik irabazi du Espainiako parrilla txapelketa. Azkenen nola ez, txuleta gure gastronomiaren simboloa da, hemen gatzea, etxen gatzea. Hola bai. Hau esan baret ez zetela probatu, baina jun barko du. Probatzea. Jun barko du. Zulander hemen beste gai bat, ez dakit erantzun behar duzune, bezala pasatxan egin baino. Jatetxetan horren modan jarri daukagu txuleta, zaharrarena, idiarena ez da izaten, nahiz eta idi txuleta saltzen dizuten leku batzutan, ja gero eta gutxiago, polemiko bat esangot igual, baina iditxuleta netzako oso rebaloratu. Oso gain baloratu dago, ados. Akaso ez dugu iditxuleta hemen gaudenok inoiz probatu. Bueno, zuk igual bai, baina ez da oiko egia. Ez, baina... Merezi ere ez du merezi. Iditxuleta jartzea zu, edo beizar batena jartzen balen baina zu, du da gabe behian. Ados? Bueno, beizarraren txuleta. Eta gero, badaukagu beste bat premium. Badaukagu beste bat kilometro zero. Badaukagu beste bat hori jatetxetan gero eta gehiago gertatzen da. Eta gainera gero eta gehiago gertatzen da, baina justu gaur normala ez daukagu. Eta premiuna eskatu beharko duzu, txuleta janai baduzu, besterik ez dago. Gertatzen da. Piskat ere igual, osnorketat egiteko gaude. Bai, azkenen zer da, premiuma, eske ni uste txuleta guztiak, jatea jute balin bazan eta txuleta guztiak premiua izan bautela. Azkenen zu premiuna kategorio jartzen zaio, azkenen behiak eukidulako, elikadura ona eukidulako, ondalako, bere pradune ondalako behan nahi duna jaten, libre izan dala, eguzkiak eman diola, eske azkenen hoi da, oikoa, ez? Animali bat hola eukitzea da oikona, ez da oikona da, ikuilu baten eukitzea egun osoa, zebatzea pentsukin, antibiotikok eman, eta hemendik 2 urtea hil, eta jan, hoi ez da oikona, ez? Azken premium kategorioi, ez dakit, uste dala marketing gehiago. Bai, ados. Eta beste baterako gaia jarriko dugu, ze gaur agurtzen joan barra daukagu, txuletaren zahartze puntua. Hori ere ez dakit pixkat eskutatik etzaigun ezoteari zaigun joaten. Netzako 30 egun. 30 egun. Roquefort usain euki baino lehentxeago. Hombre. Baina gertatzen ari da, Lander. Bai. Txuleta ikusi eta ikusten dizu grasa dagoeneko txuriska beharrean, egur kolorekoa dela, eta usaina daukela. Eta pixkat uste dut hor joan egin zaigula, Azkenen madurazioi urteltze prozesu bada. Hori da. Hoi pixkatola bruto esana, azken urteltze prozesu bada. Netzako haragi batek 30 egunekin nahikoa daka. Bai, ni uste gehiena jandetena 80 eguneko txuleta bat izan zen, gaina laia erretegin izan zen, hemendikan besarka da handi bat. Eta bai oso fuertea dala, azkenen bintzako olako txuleta bat jatea oso zaila da. Zien zapore oso potente bat jateko. Baina puskatxo bat jateko eta probatzeko oso interesgarri zon. Oso ona dago, baina nahi pertsonalki gehiegi betetzeit ahoa hain fuertea da, ahoa betetze zaizu eta ez tezu nahi. Laugarren puskea eta hartzen. Entzako txuletan zan behar du, 2 pertsonantzako mai baten, eta bila disfrutatzea, eta beti zatitxo bat gehiago nahi izatea. Baina 80 eguneko horrekin adibidez, binarten netzako oso zai izango litzateko lago bajatea. Ados, Lander Kornau agurtu egin behar dugu, nolabait, pixkate hausnarketa modura esan dezakegu berriz ere itzuli gaitezkela, ez? Berrikuntza eta tradizioaren arteko talka horretara, eta nolabait, berrikuntzak ez daukala zergatik egon behar, ez? Tradizioarekin talkan, hori da nolabait aldarrikatu dena. Errespetua. Azkenen bi zati hortan errespetua eduki behar dela, bai berrikuntzaren eta bai tradizioan, eta bai, esaien nuke Pasaiako arrantzale zar batek esaten zuena itsasoari buruz, itsasoa ez da inoiz konkistatzen, errespetatzen da. Oh. Ustet,
oso ondo laburtzen dula Oso borobila. aurtengon gastronomikan hitz egindan kongresuan hitz egindan kontzeptuan araberaz. Lander Kornago, mil esker eta aste pare bat barru ikusiko du berriro elkar. Jarraitu gertutik, Kanadara anuntzi hori eta... Ekarriko deunu baten bat. Bai, baten bat ekarri behar dugu. Hori da. Eskerrik asko, Lander. Eskerrik asko. まるでこの世界で二人だけみたいだねなんて少しだけ夢を見て Kanadara ez, gu Japonera goaz eta, bueno, ez dakik oso ondo zein girotan, ze eneko Iturbek pixkat horrela gaur goizean esan digu, bueno, nik gai bat ekarriko dut eta ez dizuet gehiegi kontatuko, baina badakigu Japoniara bagoazela, eneko Iturbe egunon. Egunon, bai. Uste dut mikrofon hori pixat askatu eta goraka egiten baduzu erosoago egongo zarela, ze eneko Iturbere altua da, Imanol González Gurrutxaga altua dugu, eneko ere, bai. Hemen, lankideak horrela altueraren arabera ekartzen dituzu ino? Ez, Amaia Resendere gurekin izan zen. Egia da. Eta June Romatet ere, ba ez da, hola, bereziki altua, ez? Amaia baino altuago. Amaia baino altuago, bai, June eta zu alturagoak izan zarete, duzu baino altuago da June? Ni baino altuago dela izango nuke, bai. Enego Iturbe, Japoniara goaz? Bai, hori da. Bueno, gaur ekarrieten gaia, ba ez da oso ezaguna, eta nik egia esan, deskubrituet, ba, YouTubeen nabigatzen ari izan bitarten, zenei asko gustatzen zait, bueno, YouTubeen nabigatzea. Eta, ba, aurrekoan, azpikultura honen bideo bat agertu zitzaiten, hauen inguruko erreportai moduko bat, eta, ba, interesgarria iruditu zait, eta honea ekartzea erabakiet, eta dira Toyoko Kids. Toyoko Kids dira, nolabait gazte marginatu talde bat, eta hauek elkartzen dira, Tokio hirian, hor dago Togo eraikina izeneko, eraikin bat, Shinjuku auzoan, eta auzo hau dago Kabukitxo zonaldean. Bakizue, hiri handietan nola dauden distrito, auzo, eta hor banatuta daude. Kabukitxo auzo edo zonalde hau da Japoniako auzo gorri famatuena. Shinjuku oso ezaguna da, okerazpa nahi, ze Japoniako irudi ola ikoniko badago, bide gurutze jendetsu batena, hor azten da Shinjuku, ez da? Bai, okerazpa nahi hori da, bai. Eta, Kabukitxo zonalde hau ezaguna da, bere gaueko giroan gatikan. Ez da, auzo hau esatzen dute dela, lo hartzen ez duen auzoa. Orduan, badu hor, badu ja ohitura bat, nola baite, gauerako ohitura duena, eta askotan, gau giroan sortzen diren lanetara ere zuzenduta dago. Eta, asuntua da, etxetik alde egiten duten gazte eta nerabe askok, eta aurra hauek, gazte hauek elkartzen dira Togo eraikin honen ondoan, auzo honetan, eta hor bizitzen hasten dira. Hau da, etxetik alde egiten du, eta homeless moduko batzuk bihurtzen dira, kalean bizi dira, eta hori da beraien egunerokoa. Azkenean hasieran esan duten bezala azpikultura bat sortu da hauekin, eta gehien bat oinarritzen da utzikeriakin jarraitzen duen estetika bat, baita moda oso kuriosoa dauke, utzikeriatikan eta japonenko esango dugu formaltasun eta zuzentasun hortatikan alde eginda, eta baita esan duten bezala lehen gauean murgiluta dagoen auzo baten elkartzen direnez, aurre nerabe hauek, azkenean gaueko lanetara ere ohitu behar dute, eta askotan sexu esplotazioa edo bestelako lanetara ohitu behar dira. Eta pandemiaz gerozikan geroz eta kasu gehiago daude, geroz eta nerabe eta gazte gehiago daude auzo honetan bizitzen, eta terminoa egia esan nahiko berria da, ze pandemiaz geroztikan sortutako terminoa, eta bertako langileek edo inguruetako tabernetako jabeek eta langileek nola baite
elkartzen ziren gazte hauei deitura bat eman nahi zieten, eta orduan hortikan sortzen da Toyoko Kids dala. Esan nahi du Toho eraikinaren ondoan geratzen direnak, edo japonieraz noski. Eta, bueno, gazte zentro bat eraiki zuten Kabukitxo auzoan, pasaden urteko maiatzean, okerrez bali manago, eta, bueno, egoera ez da hobetu, eta okerrera doa, eta, bueno, nik uste kurioso iruditu zait, gaia, ze badu, ematen du zer pentsatzeko, nola, Japon, hain, ezakit lehen esan dut, formala eta zuzen ematen duen herrialde batean, nola sortu daiteken guztiz aurkakoa eta kultura eta tradizio horren aurka doan, nola biteko talde bat edo jende edo gizarte txiki bat nola sortzen den, inguru horretan, ezta? Piskate Tokioren alde iluna edo Japoniaren alde ilun hori ez? Yakuza eta errolako guri izan ziguten Shinjuku auzoan kokaten zirela, Yakuza mafiakoak eta... Azu egondakoa zara egia da. Handi pasieran gebiltzen eta esan ziguten auto beltzen, anaparkatute ikusten genituen auto beltzen ondoan ikusten genituen gizon, apoiatute ikusten genituen gizonei aurpegira ez begiratzeko. Bai, Hori esan ziguten. Beltzak soilik. Auto beltzen tan apoiatuta zeuden gizonei aurpegira ez begiratzeko. Auto beltz, auto beltz eta kristal tintaduna gainera, ez da? Hori da, bai. Lehen aipatu dugu bidegurutze ezagun hori, nik uste Shinjuku baino Shibuyan dagoela, kontua da Shibuya eta Shinjuku gertu daudela. Bi gauzak pixkat, ez nago seguro batetik besterako bidean dagoen justu bidegurutzea, baino ez da Shinjukuko Shibuya Crossroad edo izango zen, mitikoa ikoniko hori. Naiz eta Shinjukuk ere badituen horrelakoak, baina ezaguna eta zinematografian asko erabiltzen Shibuyakoa da, eta Shibuya bada auzo bat pixkat lasaiagoa, gastronomikoagoa, hola modernitoa, eta hortik aratago dago Shinjuku, beraz lehenik aipatu dut hori, baina... Mieneko zogon zara? Ni ez. Eskerrak, Julen egonda, Inigo egonda, ja... Semaforo berden jartzen denean, 6.000 eta 8.000 pertsona artean pasatzen omen dira, Shibuyako bidegurutze horretatik. Guk aldu egin ginen, ez genuen asko beharran galtzeko, eta 5 ginen, eta bakoitza punta batean amaitu genuen. Elkarrekin abiatu bidegurutzen, eta enbeste jende zegoen, pasatzen hasi eta gero bakoitza punta batean zegoen. Amesten ari naiz, edo bazen nuen hor historia bat Shibuyako bidegurutzean Michelduko topatu zenuela? Inguruan. Desperan berarekin egon, eta urrengo egunean angebiltzanan Shibuya inguru hartan, eta alako batean parean Michelduko. Tokion, nola da posible? Nola da posible? Bibalarekin egon zineten? Egon ginen, eta beraiek zeuden oreka teixarekin, eta bezperan elkarrekin egon ginen emanaldi batean, eta gero urrengo egunean... Marka da, gero, Antopatu Michelduko. Hau ez da, gurean bezala, laukatu eta 3 ilasko esan zigu. Gora Michelduko. Zuetara tokien egon, goiuri? Ez naiz iritxini Japoniara, eta gauza bat esango dizuet, ulertzen dut erakargarritasuna, baina ez nauzuet belaxi harrapatukoan. Belaxe ez, 20 ordu behar dira, izeko Bai, azteko. esan nahi dut, bisitatu nahiko nituzken herrialden zerrendan, momentuz ez dago Japonia. Bueno, lehentasunen artean behintzat bisitatu, norbaitek bidaia oparituko balit. Eskiniz gero, beti. Eskiniz gero, hortxe ez, ingo nuke moldatuko nintzake, baina momentuz nire lehentasunen artean, baditut beste aukeratxo batzuk. Nik duela, duela 4 urte ia bilabete pasan dituen Tokion, Joko Olimpiko eta Paralimpiar jokoak jarraian egin bar izan genituen, gainera COVID oste garai horretan, kuarentenak, eta ezin herrialdetik sartu eta ateratzen baginen, berriro sartzerakoan beste 15 bat egin bar genuen horrela itxialdian, eta pixka luze egin zitzaidan. Lanerako eta Joko Olimpiko batzutan lan egiteko, pixka herrialdearekin eta idiosinkresiarekin eta euren kulturarekin pixka haserre etorri nintzen, kosta zitzaidan gure ikuspegitik eta gure kulturatik han lan egitea, eta bai, gauza batzutan oso haserre etorri nintzen, beraz, kosta egingo zait. Eta gustoko dudan herrialde bada, eta lagun japoniarrak ditut, eta bai, gustora bueltatzen nahi zenean, baina pixka bat, plateraren azken 4-5 goiarakadak sobran dituzunan bezala xe, bai, itzulin nintzen pixka bat nazkatuta. 80 eguneko txuleta bezala. Bai, pixkat,
puskatxoa jateko bai, baino bin artean mafaltzeko gehiagitxo. Bueno, gehiago jakin dugu, Tokioren inguruan bitxikeria bat kontatzea nahi genuen Eneko Iturbek, eta ekarri digu bitxikeria, eta, bueno, pixkate, gorputz txarra uzten duen bitxikeria ere bai, egia esan horre iluntasun eta turbulentzia puntu bat badago, orain izena joan zait, Toyoko Kids, edo Toyo erekinaren inguruan gertatzen diren hoiekin, beraz, japoniara bazoazte, jakin hau ere badagoela, askotan oso eder eta oso distiratxo irakusten zaizkigun hiri eta herrialdeetan, pixka bat erdiguneetatik ies egin eta pixka bat bilatzea besterik ez dago, konturatzeko miseriak eta egoera horrela eroso edo zeroso xamarrak edo non topa daitezkela, eta Tokio ez da horretarako salbuespena, naiz eta agerian askoz herrialde eta hiriburu txukun eta ederragoa dirudien. Eneko Iturbe, eskerrik asko datu zen egunetan ikusiko dugu berriro elkar. Bai, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:40 minutu, segituan gara zuekin, hementxe bigarren kafearen azken txampan murgiluta garela. Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Erakistain, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Oso ondo. Bai. Egualdi honekin, eta kantu berri xateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Naiz irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola barkatu. Ondo izuela naiker. Hasi zara? Aspaldi ez duela esaldi hori entzuten. Pertsona hona naiz. Endabiziko kantu honetan, ez, Aulen kontrol honetan, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Feiserra. Feiserra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Bera gustatzen zait. Hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta feiserraren arteko desberdintasuna? Nik feiserra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoak dire, baina, ez dakit zehazki zein den. Bai, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena. Xabiroi. Ordunen ere, jotze duna. Tardezka, ordunen jot, bai, monok ezin duenean Xabino tortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baino nik. Bestela YouTubeen, Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sakonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko, orduan, jarri lerropare bat eta listo. Medioak. Ez da. Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut euskarako. Gauza bat aitortu bat. Oso ona. Gauza bat aitortu bat. Claro, Bizkaian izan nintzen bizitzen eta horrek ez du balio. Gauza bat aitortuko ez dut. Iaz, Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta... Gazteako? Gazteleakoa. Gazteako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oaingoz, euskarakoa lortu arte puto español de mierda. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu.
Ilaran bizikleta txinua eta hilo batxua eskutik heltzen duen agurea eta haren atzetik neska bat alkandora gorriaz besapean irrati handia. Abiatu dugu saioa aipatuz gaur 100 urte betetzen direla Primo de Riverak euskarazko liburuak debekatu zituenetik, eta uste dut gaurko saioa borobiltzeko, azken orduko edo gaur goizeko albiste bat elkarbanatu beharko genukela zuekin, pixka bat jorratzeko, badakizue aipatu genuelako eta entzule finak balin bazarete entzungo zenuten, joan den astean euskarazko literatura saria, euskarazko aurre eta gazte literatura eta literatur lanaren ilustrazioa modalitateko Euskadi sariak, Euskadi literatur sariak iragarri zirela, geratzen zirela, horiek esan ostean atal batzuk iragarri gabe. Tardun gaur goizean Gasteizen ekitaldia egin dute eta kontatu dute beste saietako irabazleak zein diren, eta horixek kontatzera nator, ze iruditzen zaizue. Oso ondo. Gaztelaniazko literaturaren alorrean Garazi Albizua Santurtziarraren terminalana goratu dute. Lan honetan gizarteak bazterrean nahi duen emakume ez normatibo bat, teleoperadore lanaren trukean jasotzen dituen 900 euroek amonaren etxea bizitzera kondenatu dutenen gaineko kontakizuna egiten du. Autoreak, eta hor 3 belaunaldien arteko korapioak aletu beharko ditu irakurleak, irakurtzen dituen bitartean. Horrez gain, itzulpengintzaren alorreko saria Koldo Bigurik eskuratu du, Arturoren uhartea, umo baten oroitzak liburuagatik, eta euskarazko saiakeraren Euskadi saria Marcos Zapienek lortu du Txillardegi hizkuntzalari obragatik. Gaztelerazko saiakeran bestetik Itxaso del Castillo izan da saritua Mujeres Furiosas, el monstruo femenino en el audiovisual del terror lanagatik. Eta horrelaxe, Euskadi literatur sarien zerrenda itxiko dugu, pasaden astean iragarritako saridunak, eta horten iragarritakoak, ze gogoratu aipatu genuela, Unai Elorriagaren Francesco Pascualeren 5. arima liburuak irabazizuela urtengo Euskadi literatur saria, euskarazko literaturaren modalitatean, Carmele Michelenak euskarazko aurre eta gazte literaturaren atalean, eta Maite Rosendek literatur lanen ilustrazioan. Beraz, sari mordoa banatu dituzte, eta hementxe zerrenda luzea daukazue, irakurtzen hasteko, denetarik aipatu bezala euskarazko lanak, gaztelaniazko lanak, itzulpengintzak direnak, lan originalak direnak, aurrentzako lanak direnak, ilustratuak direnak, ezintzarete kexetu. Nik, agian, hartuko dudana izango da, Txillardegi hizkuntzalari liburua, Marcos Zapiainek egindakoa, bera irundarra da, eta esan bezala euskarazko saiakera ataleko saria eman dio lanak, Txillardegiren pentsamenduaren oinarriak azaltzen dituelako liburuak. Saiakeragileak Txillardegiren idatz esana ulertzeko gakoak eskaintzen dizkigu atalez atal. Euskal pentsamenduan aditua izan ala ez, Txillardegi jorratutako hainbat eta hainbat arloetan jakituna izan ala ez, liburua pentsalari eta ekaintzaiaren obran murgiltzeko gida aproposa. Izan daiteke aipatu du akademiak, eta orduan hortxe eman diote saria, eta nik uste dut hori hartuko dudala naiz eta Mujeres Furiosas, el monstruo femenino en el audiovisual del terror, jakin gabe zeri buruzkoa den, izen buruarekin soiek, erakargarria egiten zait. Entzuleok, hortxe gaurko saioaren azken azpimarra, Euskadi literatura sarien inguruan egindako, azken orduko txonen ekarpena. Baina agur esateko orduare badugu, azken ordukoa informazioaren tartea orain txeguerdiko amabietan hementxe naiz irratien, eta gu, bagoaz Julen Goikotxarbegozo datorren aster arte. Onde bili. Goiuri ez izaren, diazu bihar arte. Aios. Eta entzuleok, bazuek nahi baduzu bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara zuekin, bigarren kafe hartzeko preste. Orain, esan da bezala, informazioaren txanda hementxe naiz irratian. Nelio Jorge Cardosoren ipuin liburu bat, Kristo zientifikoaren elizako hartzainaren atzean heldu naiz ni, Moebiosen
zintara sartzeko azken. Keep calm and bigarren kafea.